Erregeta erregina, erauriko dira! Erregeta erregina! Erregeta erregina! Errepublika! Betidanik regimenaren oinarrizko zutabe horiek pixkat kolonkan daude momentu honetan, ez? Ikusten ari gara etengabe erregearen irudia nola zalantzan jartzen ari dituzten, ateratzen ari diren kasu guztietatik, eta gu berriz ere gure aldarria maigarnaratzean pues, sensible edo jartzen dira eta gure gana jotzeko ohitura hori hartu izan dute. Franco hil aurretik dena lotuta eta ondo lotuta utzi zuen eta horren oinordekoa da zuzena. Monarkiak kasu honetan Espainia esan nahi du klase ezberdintasun bat, ez? Esan nahi du batera gorentasun bat, beste batzuk azpiratuak eta ez dakit espainiartasunaren representazio bat eta herri honekiko zanpaketa bat. Ez? Ezarri zuen. Eta errege zaharra Frankok ezarri zuen. Eta Franco alzamendu fascista ekarri zuen boterera. Eta justuki kate historiko hori da urriaren 12an egindako ekitaldian salatu nahi izan duguna. Inposizio eta violentziaren bidez mantendu den kate historiko horrek sortu duen erregimena salatu nahi izan dugu. Eta erregimen horren aurrean Euskal Herriak erregimen eta estatu berria eraikiko duelaren konbentzimendua azpimarratu nahi izan dugu. Espainiako monarkia guretzako da 1978ko erregimenaren zutabe nagusietako bat eta horrekin egin genuen ekimena ere, ez? Bada simbolo handi bat, noski. Eta gaur ere horreta gatoz, bizkate 1978ko erregimena eroriko dela aldarrikatu da. Ez gara izinduko! Ez gara izinduko! Ez gara geldituko! Aurrera! Aurrera beti! Gure ez dena eta gu gurea eraikiko dugu eta horretan jarraituko dugu eta esan genuen, ez? Botako genuela, bota genuen eta eroriko da, eroriko da.